Abestiak abesteko eskuerria dauzkagu, banatuko ditugu ganen artean, eta horrela denak abesteko dugu batera antolatutako abestiak. Gindandon, gindandon, egu berrion, zorion, zorion, gabonak gindandon, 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 egu berrion, zorion, zorion, gabonak gabon. Elurrateiatuan, zakua lekuan, ibili biharko degu aurtengo neguan. Riau, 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 riakatak riau, hau deku moria, utzi alde batera eskalduken diga. Riau, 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 riakatak riau, moria, utzi alde batera eskalduken diga. Osondo, gozen beste kanta batekin. Alaken, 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 errespiknula pikula tumpa, Jesus Maria jainkoa zen. Adiskideo, ikusi duzu eta zela joietan hartzaia, hartzai txiki, hartzai handi, hartzai mutur leguna. Alaken, alaken, ala pikula tumpa ire, erresten la pikula tumpa, Jesus Maria jainkoa zen. Alaken, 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 ala pikula tumpa ire, erresten la pikula tumpa, Jesus Maria jainkoa zen.
Eskutik pila bat, zuk danak ondo irakurri, oida txintunek galdu gabe. Bai, eta ara, gehitu daude, Maria Miguel, izemuz! Babeke bai, bai honetzero, Gabon, egun berri honan hoi. Dena gaude oso guri Gabon, honetzero. Denok eskatzen dizugu, nahi eta desio pila bat zuri, honetzero. Bai aurrak, bai helduak, denok. Eta ilusioz itxoiten deu, zure momentu hau. Gaur, gure desiokiena, txua, bere guraso olatz eta patxiki, azkar, gure artean, izatea, beste 275 preso bezala. Bete daitezen ba, gure desio eta nahi guztiak, honetzero. Egu berri hon, maiten daitugu, honetzero. Ondo pasa! Hor urruti zaudenak eta etxetik kanpo urruti zauden hori bati bat. Urte bete barru etortzia komenitiko zitekela eta enkargu boi eman ginen politikoai. Baina ikustet urte bete pasatakeo politikoak arrizko bidotza egola daukela. Arrizko bidotza esango nuke. Da, oitzeko ekarriak, iketza arrizkua baita ere. Ez du beste imenzita. Oan gaurko gabau, hau tikitxoen eta gaztien gaua da. Eta seguru no, gaur gabeko ametsa ni izango naizela. Ume txikillo tanen ametsa gaur gabekua. Zeratikan, zapatak danak oso txuku jarri gendituen, garbi inda, eta txintxo portatzeian guztitik, lodeen bitartian atxe pasako naiz. Gaur gabian. Baina zerte kontatuko. Ez que lo indiezu eta, lo indiezu baitezue. Lotan zaudeten bitartian, eta ez da badema zaude, holetzero ez da gelditzen. Lo indiezu, txintxo. Claro. Kontuatuko ia. Eta gure goratzarria baita ere behaitzako. Behakin gaudela eta kanpoan dabiltzan guztik bezala xe. Aber noiz bai, gabon gabau oso txukutxio moldatze deun eta danok eoketenak aberkuntatze gehan. Eta beste iper, ez dakit, oan honek ne aldamenean doan marido mingi honek oso guapadon honek, abertze esan nahi dut. Gauza gutxila, baina gu gabon gaua urtero bezala, gure errituak inerra daukago, bestela gabon gaua ez da bierdan bezala osatuko. Anje, prepatuta zaude? Ez? Eri eta bestea gauaren gidari. Mari jainkosa dugu osagarri. Berak eskeniatia zeruan dauden bizaindari. Jarrai dezaiogun usadioari. Enbor hau eta basarratza eskaini dizaiogun zuari. Zuan erre dadin eta neu montan indar berri dadin. Iska bat itxoik. Dadila bertan. Ondoren zuk olentzero bana dezazun Euskal Herriko etxeetan eta babes dezazun bastan guztietan. Horrela olentzero, usadio zarra, usadio berriarekin ustatuta geratzen da. Eta gaurko gau hontan danok ospatuko dugu. Egun hori. Izan liteken gabik urteko gabik politena da. Eran esango nuke. Gero hainbeste jende boitan ikusita oandik jo. Eta umez jantzita. Ubia maitia gauko poza. Da
gainentzian, oain moskortu gabe gure etxeak, afaltzea eta itxusi ibili gabe, da besteik gabe, beste urteat arte. Agur da noi! Agur! Gaztainak ere hartidan txiki txantatu. Gabon gaua pozik igaro ezagun. Erakio mutil aurreko bambolinari. Gaztainak ere hartidan txiki txantatu. Gabon gaua pozik igaro zaigu. Gora bentzero! Trikitilariak, mesedez, gerturatu zaitezte ona, txalapartaren